Haupa, kaixo dano izen modu, zongi etorri Joko ona podcastera. Hola, Salvador, kaixo. Kaixo. Berriz be, hementxe. Hementxe? Gustora. Gustora, noski. Bai. Tertulia iteko gogoaz. Bai, Eingo aia dago. gauzak ateatzen dian. Loren, ekane biela baitia, ez moduz. Aupa, Zu, Ainhoa. bai, ondo, Ondo, gustora. bai. Gaurko atela guzti dainat asko. Gustatze así que gatzu? Bai. Familia zetzein behar dugu. Gaur anekdota ugari izango ditugu, beraz, guazen, hausekareta. Joko ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Loren Ekane Bilela Beitia. Bueno, familia. Ez dakite mafiaz zetzein behar duguna, ez, bueno. Gure familiak maite ditugu, ez? Asko. Zer bai. Bueno, ezin dozu kontrakoa ez da, no? Nik amaren eurrean, ez da? Nola gogoratzen zuek zuen haurtzaroa familiakin, ez? Beti haurtzaroa batez ere lotzen da, ez? Familiakin. Zuk nola gogoratzen zu haurtzaroa? Nik oso momentu alaien moduen gogoratzen dute orako leitzapenak bai, txikitakoak. Alatzupe bai. Nik ere bai, egia esan dakat oso oroitzapen ona, osea gero ukiko nituen momentu txarrak eta, baina orain gogoratzen badet nire haurtzaroa etortzen zaizkit momentu batzuk oso politak. Eta holan irudiren bat, etorte jatzuena, ez dakit, paisai bat, txoko bat, badau, irudi bat, haurtzaroakin lotzen duzuena? Niretzako, irudi asko, baina momentu asko, nire familien asko itzen dugu, baskariek eta fariek, orduen niretzako dire, horan maien inguruen, familie osoa, amamak eta izeko eta osaba itxitzek, izeko amamak, danak batera. Familia hundia zari zuek. Bueno, lehen gehiago. Ja. Bueno, oine hasi beharko gara, unbe txikitzuek egukiten lehen guztuek. Ia animetan basarien, no? Hortxe, bezua. Baina, bai, lehen guzu asko dauzkotzu, ez? Bai. Basarien. Danak mutilek, bakizu. Danak mutilak. Neskatutxue badeko txikitzue, baina. Eta eskapuntata dekot, irudi bet asko guzti dainatena, dela, etxean, aitetaman etxean, dekogu alfombra gorri betolan borobila esalan, salako eskina baten. Eta beti txikitzuten musikea imiten zegoenean aitak edo amakolan atope etxean, egoten ginen danok, bostok, osea, nebarrebak eta aitatama, bueltaka jantzan, alfombra gorri horretan, bai. Orden, alfombra gorri esan jantzan itxeko, pista da baile. Jo, wow. Ze polita hori, eh? Bai. Eta ondion mantentzu duzu, alfombra hori hor dau. Baina dantzan jarritzaz be? No ezi bainiten dugu, baina ja etzeko edozein lekuten. Beremet izan hor alfombra etzuen. Ganera pianoa dago ondoan, alfombra horren ondoan. Orduan, oin igual da gehiago pianoa joteko. Aha. Olatz, eta zuk zelan gogoratzen duzu? Zure haurtzaroa, irudiren bat, torte jatzen? Etorri zaizkit asko, kostako zitzaidan aukeratzea bakarra, baino gogatu nahi zola anekdota batzuetaz eta gulen beste etxe batean bizi ginen, eta orduan nire irudi gehienak hor daude kokatuta. Orduan, etxe hortara joango banintz, eta lehen bezala joango banintz, ukiko nun hor kriston regresio bat, baina gogoratzen dut. Gauero, guk inoz ez genuen nahi oera joan. Osa, beti eskapatzen gehian, hau indikat, jarraitzen dut da. Nik bebai hola jarraitzen. Bai, ez da, gurixak nahiko gutxoriak zarien. Txikitatikola. Eta orduan, gauero ezkutatzen gehian nun bait, osea, kriston pazientzia gure gurasoek, mi esker, pazientzia guztionegatik, gauero ezkutatzen gehian, askotan leku berean, baina zan oso leku estrategiko bat, zan sofa bat ele bat itentzuna, baino hola, eta orduan, pareta horrela zegonez, hemen zegoen tartetxo bat, eta sartzegian, nire nahi eta ni ezakit ez da nola, hola. Aspira, eta nire museok ezakit benetan ezakiten edo paripea egiten zuten, gehienetan paripe. Aber non dauden, ezakitze, abiatuko ditugu sukaldean, ezakitze, eta gur, hola. Eta zuek trintxeran zartuta. Hori da, baina behin, okurritu zitzaidan beste leku batean eskutatzea, eta badirudi ondo eskutatu nintzala, eta egon zian, emanien susto bat, nahi gabe, guraso eta nahiari ze gontzean denbora pila bat nire bila kaleratera zean, nire eta kaleratera zan pila aldiz, eta, karo, nire momentu batean, jasi nintzen konturatzen, ostra, igual, buskat serioa da, baina nintzen guztiz konstiente izan. Eta, nun gordeta? Mai baten azpian egon, baina justo kasualitatez, beste gauza bat zegoen hor, ezan nabaritzen. Jokue paseu gintzen du. Hori da, eta gero ja konturatu nintzen, igual. Hau igual. Hain ondo zinula. Entzedin ezuna eskutaketara, akorretan azelan nire amago zanean orduan
gure izte txikitaz ardun, lide egon zan tripetxuen, eta berria emoteko guri Josuritan iri, aitak esan eskun, amake opari beteko zuentzako. Eta, venga, ostute dau, opari, topeu inberzue. Eta orduan zeinen etzetik topetan, eta hasi izan aita, hotz, bero, epel, holan egon ginen, etxe guztitik, eta klaro, amagon zan etxean, geuz ekiten. Orduen mobidu iten zan. Eta orduen, hemen lehen epel egon da, eta oin dino ustezu hotz dauela. Baina, eta hemen egon da bero, eta oin hotz dauela. Osa, aita egon zan hor, ez dakizen bat denpora, superondo pasetan. Gustora, Bai, bueno, txintxaten aputxu bet, eta gero ja, esan eskoen, tripa barroen dagoela opari egun subidon. Bai, ondo hartu zinuten? Bai, gero, esan doztia eta emak nik denboraldi horretan zeloak eta aukin eusela, beha, niz nazabak horretan. Ez que, klaro, etxeko txikien nintzen. Claro, bai. Eta beste bat edorri zan. Zu etxeko txikia zara. Bai. Claro. Bueno, orain ez. No. Beti izango zara, Orain gaztea. Baina egiten zuizetan, txikarrena, ez da? Bai, hori bai. Txikia beti izango zara, etxeko txikia hori ez taldatzen. A ver, oso altua ez naiz, txikia ba naiz, baina, bueno, ja, enaiz hain. Ez naiz ez da hain gaztea, hitz egingo dugu aurrerago horri buruz. Bebekako txartela baltzadeko zuzuk, ez da? Bebekako txartela baltzadeko zu. Hori da. Zurea... Ez que niri ensegida eman goztia. Bai. Nik uste hau emititzen danerako, jaukiko baltza, ez da? Txartel baltza aukiko duzula. Animo, Lore, zurekin gaz. Eta, bueno, zuk esan duzu, Lore, alfombra gorrian, dantzan aritzen zinatela, onlatzen nik suposatzen dut, zuen familia oso musikala izan da, musika oso presente aukiko zinutela, ez? Txikitatik. Bai, eta esan dezunan familiana, nire itorri zait baita, nire aitaren familiako gehien bat bazkariak eta, bueno, afariak ere bai, gabonetan eta bai, oso naturalki jartzen zuen edo zeinek gitarra bat, edo beti egon da piano bat nire amonaren etxean, eta denok jo dugu. Eta justo orain, duela gutxi ja pianori, bueno, ez zuten bota, baina eraman barri izan zuten, eta batzuk gorde dituzte hola tekla batzuk, eta kriston balio sentimentala zekan piano horrek, denok pasagea hortik, eta, bueno, nire piano jolea da horrik ikasizun, nire amonak ere bai, eta, bueno, gauza horiek azkenan geritzen dira hor nun bait, bai. Eta zuk kantatzen zinun, akordatzen zara momentu lehenko aldia familian aurrian edo kantatzen? Enez gogoratzen, baina bideo bat behar izian amak, eta, bueno, ez dakit jarri daiteke, baina mobilan dakat. Bueno, zaiatuko gara, a ber. Justo amonaren etxean, eta hori, ez dakit ez da hitz egiten, eta abesten nahi naiz, zola pandereta batekin, eta badirudia abesten nula, bai. Osa, ni ez dut gogoratzen, benetan. Ze kantu? Ez dara akordatzen. Asmatzen. Ah, bale. Orduan, ja, zu ja... Edo, bueno, igual kanta bat zan, baino ez da nabaritzen ze kanta dan, hori esan behar da. Igual inspiratuta zegoen beste batean. Josuketanik talde bat euki gendun. Ah, bai? Bai, rock taldea. Rock taldea. Nola zakoen izena? Belako. Rock taldea. Eta iten genduzen, ez que Josu me va a matar, iten genduzen abestiek, abesti bakotza estilo batena. Osa, teníamos desde rap, reggae, rock... Hori da. Ez dakit, nik igual bost, eta... Bai? Eta talde bat, etxean, aita eta Maril lata emoten, tope. Eta niri oparitu estien holan kaja bat, tipo matruska, kaja barruan, beste kaja txikerra bat, eta horre kajak imintzen duzen nolan, eta palu batzukaz, bateria moduen. Eta Josuko kizeuen juguetezko gitarra bat, botoiak aso, zeuen, itazuzen zaratak en plan, eta holan, eta ez dut abestuko kantarik, baina badakiguz. Bai, Josuketanik batzutan akorretan gara eta azten gara kantetan bida. Pixka kanta, Lore. En privado. Pixka kanta. Ez. Hori Josu topetan dauzunean kaletik, Josutanik azauzenean batera, eskatu eta kantako tzugu. Josu joko onara gonbidatu jogu, bai ala bai. Bai, hori ezin dugu kante golan publikoan, osea, bergonzoso. Zer pena, ez zara animauko, bueno. Bueno, musika oso presente izan zuen haurtzaroan. Bai, bada ez, haurtzaro eta nerabe zaroan batez ere musikak badauke injar hori, ez? Ez dakite zuek
niri gertatu izan jatelako, ez, nik kotxeeko bidai horiek beti musikarekin lotzen dut, ez. Eta ez dakit zuek akordatzen zarien, kasu horretan suposatzen dut gurasuek jarritako abestiak ziela. Gogoratzen duzu abestiren bat, musika talderen bat, edo artistaren bat, kotxian entzuten zinuten? Bai, eski egon dela gitxi justo, egon ginen afalduten gurasuak eta nebarrebak batera, eta egon ginen akordetan, zelan, akorda ginen mojinos escocidos taldea. Oh! Bai, muy duro. Eta, aitoketan baki mintzen oskuen danatarikoa, oza, estilo desberdinek, danatarikoa eta bai kotxean eta bai etxean. Bai, eske justo ukiz eurien, mojinos escocidosen disko bat, kotxean, furronetan, eta oporretan joaten ginen, eta nahiko txikerrak ginen Josutani, oza, lide igual esan, entetan ze baby bat zan, baina, Josutani ja konstiente ginen, eta abestu iten gendu zen kanta horrek. Eta letra horrek abestu iten gendu zen oso txiki izen da. Eta akorretan kanta baten esaten dela, me cago en el cura, estribilloak, eta? Eta orduan, klaro, ni oso txikerra nintzen, eta gero horrek, igual, egoten nintzen olgetan ez dakiz zer, eta de repente, ni olgetan amigola, umetxu txiki bet, eta de repente zaten, me cago en el cura. Eta nire gauzekitan. Eta, klaro, arazoa zan, egoten ginean, igual, domekatan, eta amama eta izeko amama danak etorten ziren, eta orduan eta damak esaten aztien. Amamatan eta usenean, ez esan hori. Karo, nik ez pentsatzen da, abesti bet da, bakizu, enazfiketa normalean letratan, beti musikan, orduan ez dakitzer nagoen esaten. Eta, ostras, eskapen datzeu hori edo non, eta hori suabena da, porque había... Bai, mojinos highlights, sexualak eta lande bai, ni ez nintzena consciente. Claro. Déjame que te acaricie el show, el perrito, el chow. Bai. Claro, doble sentido, bai, ni ez nintzen consciente, eta ja nagusi zen da, entzun dut esa besti hori, eta dinot, ama, eta, ¿cómo nos poníais esto? Eta bestunean ama barreka, pero destripata gonzan. Pentsat, euren artean esaten, zela nimitzen gauzion hau ume bateri. Bueno, momentua gustazak jakien da, eh? Ondo pasan gendun. Hori da. Nik uste, gauza desberdin asko entzun ditugula. Eta goatzen naiz, orako kaja handi bat genekala kasetez beteta, eta beti demora asko pasatzen genuela erabakitzen ze jarritaola. Eta goratzen naiz, ezain txikia ginean, ja guasi ginean aukeratzen edo ze musika entzun, osea, bueno, increíble, osea, pasazan hor, Manaren kasete bat grabatu zianan eraun batek, zuzeneko bat edo, baina, bai, zuzeneko genuen, kasete hori, La Oreja de Van Gogh entzuten genuen. Hombre, La Oreja. Genekizkin buruz, danak. Eta, ez Aqua. Aquaren, uste ja diskoa zala hori, baina gero kasetean grabatu behar genuen kotxerako. Oskorri, bai. Eta Benito. Niretzako klasikoena zen, Oskorri, bai. Eta gero paiasoenak eta horiek txikitan pila bat entzun ditugu. Gero honekan Euskara okearena, denetik. Bai, horrek bai. Bai. Eta, igual niri pasatzagaten, baina nik askotan esaten hauen, jarri berriz, aita jarri berriro, eta igual egoten nintzen bidai guztia kantu bat entzun nahian, bakarra. Bai, eskumeak dire, leuna petarda. Bai, baina kristona. Abestikaz eta pelikulakaz bebai, bardine ikusi 10 bider, ostia, ja buruzak izu, lasai. Badau holan kanturen bat edo pelikularen bat edo esatezuna, hau zenbat aldiz ikusi dut txikitan. Eski asko. Guk ikusten genuen Aitona Monen etxean Dumbo. Baina esate dute, ezin dutela kontatu zenbat aldiz eta, bereik ere kriston lata jasan zuten, beti Dumbo ikusi nahi genuen, beti. Eta horrena da, okerrena, enezela ni ondo gogoratzen. Ja, historia. Baina, exagerau zenbat aldiz jarri genuen eta ez diate segirten. Ez zara ondo gogoratzen historiaz, nola da posible. Nik Josuketanik eta ikusten gendun, askotan ikusi gendun Totoro pelikulea. Eta gero, klaro, lide nahiko txikerra badago baino. Eta gero, lide etorri zanean, osta bere. Eta guk barriro ikusten gendun. Mila bider pelikulon. Bueno, jarriko ditugu, deskribapenean Dumbo eta Totoro. Automatik ikusi nahi badau. Gure libro de la selva ikusi genuen pila batetan. Hortaz bai gogoratzen naiz oso ondo. Guretzean zegoen VHS bat. Ez dakit, igual gaztentzat esplikatu behar da, zer da VHS. Bueno,
VHS zer dan ez dakit senantzat, ba, ez dakiz esango zuten. Sartu Googleen eta... Begiratu, hombre, joe. Ze horrek gainera mina pixkat ematen dau, VHS zer dan ez jakitea. Gaur egun umeek ezakite zer dian diskoak, osea, esnatu. Gaur egun VHS da prehistoria. Ostras. Eta zuek bihurriak zineten, txintxoak zineten, nolakoak zineten? Mugiruak edo... Nahiko txintxoa. Bueno, claro, ez nazak horretan, askorik. Baina ez esatu dut. Ume hona izen nintzen, ume hona. Bai. Berbalarra egiten hauen, hori bai, baina ume hona. Oingo moduen berbalarra egiten dut. Eta jande guztatzakatu jatia, ez? Jampillo bat, bai. Lehen kontatu duzkuzu... Ez que lehen gara kafetxu hartzen eta kontatziet bai nahiko tragona nintzen eta adibidez amaban nintzen nintzen gendunean taloa merindateko dolan guztien jaten masea jatea gordinik. Eta orduen, gara, amamak bronka boten den masea gordinik bagero tripeko mine moten zu. Eta orduen beti bat nintzen esperoania, no, deitzuko bat zegoen telefonora, claro, telefono fijo, hori bezan behar da, esa jentak igual ez dakiz erdan. Eta orduen, deitzen zegoenean momentu horretan, claro, mama joaten zantzalera, telefono hartzen nik aprobetzaten eguen masea gordinik jateko, eta gero lan, osta berin apurtxu beto lan, ez egertako zeuzer falta danik, eta jaten eusen pilo bat masa gordinik. Amama despistetan zen da. Koitxaue, amama. Eta hori gauze asko gazikoakaz, intxurrekaz, bueno, pilo bat jaten eusen. Izkutuan. Bai, izkutuan. Tripeko minekoko zuz. Ahora que no mira. Bueno, hori bihurria izatea da, baina, bueno, hori sin más. Zu olatz nolako azinen? Ba, ezakit bihurria nintzen, baina bai nintzen pixkat kamikaze. Osea, gauza askotan urte bat nekanean, adibidez, sartu nuen eskua sua zekan estufa batean, eta dazkatemen bigarren mailako erredurak, ez egiten ez da eskua eukiko non ondo edo ez. Osea, nivel hori. Eta nire ama gaina kontatzen dit, bera superarro dago. Kura eta gintziatenean, nire ama zegoen superbeldurtuta eta junu benintzen, nire amari esan omen nion, zakit zehazki zehadin nekan, ze urte batekin zaila ite zait, baina nolako ze izango zen. Ba, esan niola da, zai ama, ja pasada dena. Eta nire ama negarrez. Ai, ama, koitxaua. Bueno, ea, bintzat, horre zentzudun azitzela be, ez? Bueno, ama, lasai. Bai, baina iten ditun liadak, eske gogoratzen dut beste behin piztinan, mangituak nezkan nik zerbaiten gatik. Ah, bai, hori kontatu Kontatu nuen hemen? Atal batean, bai. Pues bira, eske horakoak iten ditun. Kendu nitun eta butan nintzen piztinara. Eta hor pentsatu nun, jode, eta pentsatu nun, mierda, hilko naiz orain. Hori pentsatu nun piztinan, Nikolako gauzak ez, bai, esan behar dut, neba nagusin atzetik joaten nintzen ez beti, berak iten zegoen hain behar neuen, eta 3 urte gitxiagoaz, laburra bazara, eta orduen saltu bete moten dugu berak, eta zu esara heltzen, bai, hain behar duzu. Eta joaten ginen asko fardobolatan saltuten, eta klaro, hosti batzuk moten eusen, baina, bueno, bigunek ziren, así que, bastante guai, fardo batetik bestera josuk salto, eta lore, que no llega, po. Eta gero Josu bajatu behar, venga, lagundu bosla bere hiletan. Hori animaziozko pelikuletan eta ikusten da, ez da? Katua badoiala eta esago ez dala heltzen, holako zerbait. Nola. Nire hola nintzanen, beti nean nahian Atzetik. Bai, bueno, normala da. Eta badeu holan usainen bat lotzen dozuena haurtzaruakin? Ez da gire. Asko. Bai, jatekua igual, edo... Bai, jatekua. Ez que lehen esan zuet, nire amaman ekanen horitzepen altire, jatekoanak batez be, txipiroianak, edo kroketanak, edo zer geuzerko taloanak, zebera gaziten eusen, batez be txipiroia niretzako dire, txipiroia zen zutinta, Hombre, txipiroiak zinta, hori niretzako da amaman ekane, eta amamarin laka usinek, ez da erabiltzen zegoela laka egunero, baser nengoten zanean, bakarrik igual kalera joteko botaten zegoen. Baina eske San Juanadan, fogatean, iten gendun fogata baserrien lehenkusukaz, eta orduen hartuten gendu zen amamarine laka boteak gitxi falta zirenean, botetan gendu zen fogatetara esplotateko. Eta orduen niretzako laka usine da, horren oroitzapena. Amamari kentzen gontzen zinean horrek boteak botateko.
Zepolita dan, ez datea, amama, nola zauzu, amama nekane, eta amama, beti, ez? Amama izendakin lehengo, eta gero, oso zepolita da. Olatz, eta zuk, hola, usain bat baduketzu? Bai, justo baita lehen komentatu izuet, kafe hartu ordez txokolatea hartu dut, eta hor ja automatikoki konektatu dut, naiz eta ezin da konparatu Amonaren txokolate bat, makinako txokolate batekin, baino konektatzen dut, beretxean loiten genuen gau hoiekin, edo goiz hoiekin esnatzen gintuna ja usai horrek eta hogei xigortuanak eta niretzako da, orditzapen bat, superrona, niri bira kostatzen zara hobetikan altxatzea, altxatzen nintzen superpozik. Jo, zeuna, txokolatea. Jo, nik dauket, nire aman usaina oso presente dauket. Beti krema hidratante iguala erabiltzen dau, eta perfume iguala. Eta, kuriosoa da, oin hasinaz bere krema erabiltzen. Orduan, nik oin nire aman usainen bera dauket. Eta gustatzen jat oso, usango xo-xua da, eta orduan beti emate dutenian amakinak horratzen az. Eta bai, bada... Eta zure mutiek zure aman usine ez dutzu bateretan? Ez dago... Ez dago importe? Ez, nik uste dut aldatzen dala pixkat, usaina... Seguretar zain gorpuzetan botetan oso ez da usitzen barri. Ez, nire mutiak ez dut uste... Pentsako dugu. Ez da bezago, hain aman usaina dauke. Edo alderantziz, dura maren gara junta. Ui! Ez que niri pasaiat, ondara gitxi, erosi zegoen nire mutiek gela jauia gorputzerako supermerkatuen, eta beti dinotzet ez erosteko berak ez teko usaimen askorik, eta ninaz usaimenakaz, pues un poco, bai. Eta guztienat, erosten dutenen txampunen bat edo jauiren bat supermerkatuen lehenengo iriten dut usindu, hau ez? Hau bai, hola beniten dut beti. Ez que ostantzean gero moleste biten dut usintzen bat. Eta orduen berak ekarri zeuen bat, claro, sin mirar, sin oler. Eta esan otzen, zer erosizu? Usinedeko como a persona mayor. Bueno, nik esan biot, eneraman usaina ez dala persona mayor. Vale. Usaina. Eta orduan, claro, esan dut, joe, hau ez erabili, tio. Gero esatuz mozutxo emoten de baitzitxe bat atorra, mozutxo. Bazagoen usain bat gizonek erabiltzen zabiena, jo, badauk. Patxulia. Bueno, patxulia, aipatukot Jankidori, Donostiako perfumeri bat, igual zuk ezagutuko duzu, olatz. Bueno, Jankidori, Maialen Marzol, berak eramaten dauen perfumeria berezia da, oso berezia da, eta hori dau Hotel Londres parean, Donostian, hemen moto publizitate pixkatiten abiela, baina, hola esetokatu da. Eta Jankidori, lurrin eta oso bereziak ditu, ez da? Eta patxulian alde asko iten daue. Bai, ze hori askotan gertatzen da patxulia badala, ez? Zentzazio hori, ostras, oso sarra geratu dela. Eta berak defenditzen dau patxulia, eta neska gazte bada, Orduan, patxuliari igual aukera bat egun betzago, Ez que fuertea deko usine, Bai, segun zelan ematen dan, zelan eramaten dan, igual, bai, fuertia da. Bueno, nire horreko horrean ez ez guztetan koloniak eta horrek. Ja. Nik ez dut botaten. Usine eukitea denpora guztien, zakit, gero larri nau. Bota guriaz. Ez ez igartzen, ez? Igartzen? Bai. Karo, ez dut botetan normalean, eta orduen, botetan badot egun baten, ja, egun oso usinegaz. Bueno, usaimenaz alde batera ja utzita, txikitako kontuekin, ez dakit zuek badauketzuen sentsazioa feminismoan ez zaituzteten, edo bueno, ez dakit, igerri dozuen aldaketarik egondan, txikitan, igual, ez dakit ezik eta mota bat eukido zuelako, zuek olakoak zarie, edo aldaketarik eukido zuen, edo zelan ikusten duzuen, atzera begiratuta zuen eziketa. Nik uste, nire gurasoak adibidez saiatu ziala bereziki bioke berdin ezten, nire anaia eta biok, eta goratzet feminismo hitza lehenengo aldiz entzun nula nire aitak esplikatu ziala zer zan, eta orduan nik sinistu nahi dut baietzen, nire gurasoak egin zutela hor argin bat, eta etziaten belarria zulatu nik eskatu arte, zuri ere ez, oraindik. Ez dekot, hori kondino. Eta hori begoratzen dudala, eta baita uste dut, hau ez dakit seguro, baina nik uste dut etxean genituen pelikulen aukerak eta ere betatu zutela pixkat, porque nire etxean Sirenita eta pelikula batzuk ez dira egon, beste batzuk egon dira, gehiago. Eta gero ikusi dudanan, hola, bilera, beste, holako gauzak, diara,
astakeriak, Eta, edo, bueno, pues Doraemon bera, edo Dragoi Bola Zeta bera gaur egun ikusten badegu, ze justo dela gutxi ikusi nituen irudi batzuk, Dragoi Bola Zeta da pasada. eskandaloso. Bai. Tipo hau viejo berde bat dela, osea, Bai, tipo hau, egia da. ez dakit Bai, horretxe ez da dakit, izena. Ez que nire etxean bebeta eta egon zen. Eta bai. lehen guzuek ikusten zerien Dragoi Bola Zeta, orduan beran etxean nonos ikusi dugu. Eta, eske, ointara gitzi, josuk esan ez da, segon ginen interpretan Dragoi Bola Zeta eta nik esan duen. Jo, akorretan haze abestietaz, nire lehen guzu batek, Paulo, kantetan zegoen asko txikitan, baina, esan duen, baina naz, akorretan askorik beze kapitulo eta Josuk esan ez da, klaro, Josu nagusi hau izen da, gehiago akorretan adi, ezke lore, ezketzean, ez euskuen itxitzen ikusten hori, eta, klaro, horregatik da. Ezke da, gaur egun ikusi dut, eta pasada bat ume batek hori ikustea. Baina ez zuten usten violentziagatik, Hori, osea, nire gelan behintzat batzi dizieten usten violentoa zalako, esate zutela. Violentzia baino, bai, naskagarria zan. Sintxan ez, esan nahi dut. Eta machismo pilloa da, Bai. horretan. Bai, interesgarria da begiratzea zer ikusten ginuen, ez? Eta revisio hori itia, ez? Zen Nikolako, Disney pelikula danak ikusten ditun. Eta oso kaltegarria izan da. Nik ikusi baina gero etxean, ez gendun ikusten hori bakarrik, osea, aitak aurten zeuzen Hayao Miyazaki pelikulak horret Totoro moduen eta Chihiroren bidaia, eta bueno, horren zuzendari horren pelikulak marrazki dituzuenak, bai, igual, kasi danak ikusi duguz. Eta holako pelikulak, eta gura hau gendu zen, jasuketanik, ez que super guapo ziren. Imaginazio aldetik, zan brutala. Ez que beste guztiek ziren la princesita, no sé qué, eta beste... Bai, baina egia da ontxe konturatzen garela igual, ez? Denporakin konturatzen zara zer ikusten zinun eta ze mezu jasotzen zen ditun, ez? Eta, bueno, kasu honetan, bai, pelikulak eta hori guztia esiketan parte izan da, baina erlijioa ez dakit, zuen haurtzaroan eukido zuen oso presente, edo erlijioa, edo... Bueno, ikusita belarrietan zulorik ez dauketzuela horrek badauke. Baina, bueno, zuek salbuespena zariela. Ni pekatuen bizinaz, ez nau ez bautizeta, ez totin komunioa, ez ebez. Bai, eta zu eta, igual, pekatuan biziztera. Bueno, ez. Nere gurasoak ez dira, erlijiosak eta nere aitonamonak bai, eta nere gurasoak izan dira pixka kontra egin diotenak horri, eta eukizko zutenak bere garaian gatazka hori etxean erabaki zutenean, ez ziala, bueno, ez zian ezkondu behar, azkenan ezkondu zian, baina zirkustantziagatik. Ja, baina familiagatik, ez da? Bai, eta gainera gero banatu ziren, orduan, klaro, ja gauza religiosoak nire aita dibiz ez da inoiz juten erizara, eta zeuzer religiosa dagoenen kanpoan entxiten du, eta gero etortzen da bazkarira, edo hola, eta ez naiz bat ere religiosa, eta gainera religioak esate ditun gauza asko ara epuzkatze ditut, orduan, ez nahi ere, oza, religioak ez nau nion hartzen, orduan, pues. Ja, gure kontra doa, bai. Nire etxean justo gu gara lehen guzu danatatik, bai, horregatik, salbuespena familiako bazadiela. bakarrak gara bautizataz gauzenak, ez dugun hain komunioa, eta niretzako Eliza da, bakarrik mal rollo, claro, bakarrik joan az Elizara funeralatan. Ja. Osea, zeu txarra pasadanean. Eta txikitan baten joan nintzen Elizara, claro, txikitxoen nintzen, eta momentu hori jentea altzetan danean hostie jateko, claro, txikitxoten dana jan gure neuen, dana proba gure neuen. Orduen esan neuen, ni joango naz, altzako naz taltzan nintzen, eta nire izekoa mama bat, monja dana, bueno, sana, edo dana, ez dakit, no sé cómo se mide eso, ez dakit betirako dan hori edo ez, es que yo no sé cómo va. Ez dakit, izango da, bai. Bueno, monja, ¿sabes? Hilda dago. Ez, bai. Titulo hori betirako da. Bai, hori betirako izango da. Bueno, espada hau berak erabakitzen. Ez izatea, bai. Ez que ez dekote gaur egun, ondala asko zutela ikusten, ondala urteak. Bueno, karo, egon nintzen justo beran alboin ezarritxetan, ni hartzen nintzen, hosti jateko, ni beste danan atzetik, pues a comer, eta agarran jostan da, zu ezin zara altza horren bile. Eta, karo, ni oso txikitxo nintzen, eta ez nagoen ulertu zegaitik. Eta gero, bukatu zanean, mesea, funerala, lo que sea, joan nintzen aitan gana, eta esan hotzon, beran izeko, zan aitan izeko, eta esan hotzon, aita, izeko negaz, izeko maite negaz, azarratute dau. Eta, nik ez nagoen ulertzen zaitik, bestotin ez, eta kontan hotzon, eta gero, suposatzen dute berak botako dutzora momentu horretan bronkia izeko hori, nire antereten. Eta hurrengoan joan ginenean Elizara,
aita etorri zan nire albora, eta momentu horretan, hosti jateko momentuen, eta zan guzu patatea jaten joan. Eta joan ginen patatean bile. Eta pegeu jaten hemen dana. Eta aitak esan ez da, en plan. Oin zer? Hau zen. Ba, listo. Indozu ya. Txorradea, listo. Oin frango gara eta berra matera eta patata batzuk jango ditugu. Bai, aitak eman ez da, aukera, gure, Bai. Eta oso ondo da, hori. Bentsat, jazta, hori proba duzu, jatzu guztau eta... Jo, behitu, ja denporaz pasa gara, bai, txikitako kontuekin. Ez horako tema honak ez ba... Hombre, jo, anekdota asko. Ez dakit interesatzen jatzuen, baina nik uste nerabezaroa zitzegin behar dugula, baita. Hori urrengo atelerako utziko? Nerabezaroa da gatazka. Gatazkaren garaia da. Segurazki irurontzat, orduan. Venga, hori bigarren urrengo atalerako utziko dugu. Vale. Eskerrik asko eta ondo segi. Zoi bai, neskak. Bai, Agur. esker. Agur. Gaztea.